Asteartean amaitu zuen Lauburuk Errege Kopako ametsa. Ribas Futsal taldearen aurkako norgehiagokan Ibartarrek gogor egin zieten aurka eta jokoa zaildu zieten Madrildarrei, nahiz eta hauek maila bat goragoko taldea izan. Lehen denboraren erdialdera bisitariek ireki zuten markagailua, baina berehala lortu zuten gola Ibartarrek. Horrela amaitu zen lehen zatia, banako berdinketarekin. Bigarren zatian Lauburu izan zen nagusi, gol aukera asko izan zituzten, baina ez zuten baloia atean sartzerik lortu. Norgehiagoka amaitzeko 5 minutu besterik geratzen ez zirenean ordea, Ribasek bigarren gola sartzea lortu eta garaipena eskuratu zuen. Ibartarrek berdinketa lortzeko borrokatu bazuten ere, 1-2 markagailuarekin amaitu zen partidua. Lehenengo zatia bana jungea, beraiek gola sartu dute, eta gero gu erreakziona izan dut handikan gutxia banakoa sartu dut, eta nik uste oso garrantzitsua izan dela partidun biziri jarraitzeko. Eta bat eta bikoa izan da, eta azkenen pixkat zelaian berdintasun hori onda, baina azkenen jokaldia bukatzeko garaian seinale du beste maila bat gorago daudela, eta horre onda pixkat gakoa. Pixkat partidun geroz eta eroso sentitzen ginen, aurkaria ere poliki neurri hartu jau, eta horre pixka konfiantza eman digu pixkat gure linea iotzeko, eta aurkaria zuzenago jolaseko, eta aukera osonak izan ditugula, bakarrikan bigarren zati honetan belehala jarri gara 5 faltakin, eta orduan horrek baldintzatu gaitu gero ondoren partidu bukaerako. Eta bere gola sartu dute kontraeraso batean, eta gero hortxe biliga partidu bukaeran berdinketako gola sartu nahi izan. Ikusi dugu aurrian genula ekipo oso indartsua, fisikoki oso entrenatua, eta presio oso indartsua egin dute. Orduan azkenian minutuak aurrera jun ahala oso nekatuak sentitu geha, baina hala ere jarraitu dugu gure estiloakin, baloia mugituz, polit jolastuz, festa bat izan du da, eta gero azkenian beraien kalidadia edo izan du da igual kriston gola sartzeko diferentzia behar bada. Oso kontentu ekipoakin. Nik uste ez diala gu baino gehiago izan, minutu gehienetan guk izan dugu lehen esan dezun bezala baloia eta futbol estiloa. Beraz, ez dira gehiago. Sentsazio gazi gozoarekin amaitu zuten jokalariek, baina jakitun dira Errege Kopa jokatzea lortuz historia egin dutela. Egoain partida bukatuta ez ditut esango pozakin hartzen duten nikoi, baina egia da oso garrantzitsua mantzala aurreko urten denboraldi honetan Kopa jokatzeko. Eta, oain ez dut sensazio, baina egia da arro sentitzeko dela, olako talde baten kontra, olako talde bat Ibarra ekarri alizatea, eta gero partidu bukaera arte bizirik egotea, eta jendeak gozatzea. Oso polita, oso garrantzitsua, oso harro hau bizitzeaz, eta zaletu guzti hauek hemen ikustia hontaz gozatzen guretzako da oso polita.